uste dut argi gelditzu dela Arrasaten badakigula atiak zabaltzen, aurretik aipatu dien arlo horreitan danetan eta baitza kulturan be, jakina. Historia oso aberatza dauko kulturan eta herri honek emunditu hainbat eta hainbat kulturgile, baina ez dakit pentsetan jarritxa izen horreitako zenbat ez dien izango gizon musikarixenak. Garrantzitsua da, zelan ez, izen horreik buruan eukitzia, baina aurrera begira eta atiak zabaltzen jarriko garen honetan, kulturan ate horreitatik forma, neurri eta itxura danetako pertsonei atia zabaltzea uste dut oso garrantzitsua dela. Bestela kulturak ez daukolako zentzurik, bizitzak zentzurik ez daukon moduan, aniztasun hori kontuan hartzen ez badugu. Zabaldu deigun atiak, beraz, bi zentzutan. Parez pare zabaldu eta haundi-haundin musikaz haratau herri honek badaukolako zer kontatua eta ez gutxi. Zabaldu deigun atiak eta leiuak, tradizioak aixia ardaixen apur bat, eta bete ditzagun hormak eta holtzak kultur adierazpen berriz. Literaturaz, poesiaz, antzerkiz, komikiz, filmez, dantzaz, murales, bertsoz, fanzinez, drag ikuskizunez, kabaretez, eta deskribatzen zaiak dien adierazpen horreikin daneikin bebai, ze dandanak dauko balizua hemen eta dandanak gehitzen dotza kulturai, xarma eta berezitasun hori. Aipatu dozue bebai, Arrasaten badakigula taldian lan itzen, eta uste dut hori kulturan ezinbesteko balio bat dela, ze elkartuz eta elkar babestuz bakarrik lortuko kultur ekosistema indartsu bat, funtzionauko dauena, askotarikoa eta erakargarrisa izango dana. Gogoratu kultura txikina, autogestiono bat eta kolektibua dela, honei danai hobatzen dotzana eta hortik sortzen diela etorkizuneko proiektu handixak. Beraz, zabaldu deixogun atia, euskerazko kultura zabal bati, disiplina danak barne hartuko dauena, eta identitate danei leku ingo dotziena, eta baina ate horreik zabalduta, importantia da bebai, akordetia danok elkartziaz, Arrasateko arresi eta ate honein danen inguruan, kultura sortzia bezain importantia dalako, ura ikusi, entzun, sentitu eta batez be ondo zaintzia. Eskerrik asko.